Bale, hasieri emango show, gaurko udalozoaren ohiko bilkuriei eta arratsalde on danoi. Gaurko euneko lazerrendan, lehenengo puntu daukeuna da, aurreko bilkurako akten onespena ala badagokio. Bueno, bi akta dauzkeu onartzeko, lehenengo da abenduak 19, eta bueno, danok geunden, bai esango deu, momentuz momentuz esango deu pleno hontan Janire Astigarraga falta dela eta baite Ainarare. Janire Igoa barkau. Janire Igoa falta dela eta Ainarare falta dela. Gero bozketatako eta kontun euki alizeteko. Eta, bueno, lehen hainitzen ezaten bezala, abenduak 19ko plenue daukeu, eta, bueno, pleno hartan iraitz falta zan, bestela beste dano gaunden. Ez daki bat ematek zoz ezateko dauken, pleno honi buruz? Ez? Bale, bozketa jarriko dugu ordun. Aldeko bozkak? Bale, geundenok aho batez onartuta. Biharrengo aktie, urtarriak otabeatzikue da, eta bertan, nagore falta zan. Bestela beste dano geunden. Zakit jakta honi buruz, bat ematek zoz ezateko dauken? Bale, bozketa jarriko deu, aldeko bozkak, hemene berdine, geundenok aho batez onartuta. Behin bi aktak onartute, biharrengo puntua pasauko ea. Biharrengo puntue daukeu, kreditu gehigarrien bidez, kredituak aldatzeko bat zenbakidun espedientearen onespena. Lehenengo 2008ko lehenengo kreditu gehigarrixe dakarreu, lehenengo espedientie. Hau ekarri alizeteko, dekretuz ja onartu die bai Azkoitiko udala eta baite Zubiaurre elkargune institutun 2008ko aurrekontun likidazizuk, gero emangotela berri horrena, baina, behin likidazizuk onartu ondoren, jak erakine kalkulatzean nien, ja posible da kreditu gehigarrisek etie, eta, lehenengo kreditu gehigarrise dakarreun gaur. Gaur dakarreun kreditu gehigarri hau guztire da 1.870.000 eta 8,15 euroko kreditu gehigarri bat. Eta, gerakine ibiltze deu kantidade horrekin, eta partida batzuk sortu eta beste partida batzuk gehitzie proposatze deu. Alde batetiken proposatze deu gehitzie, bigarrengo kapitulun, hau da zerbitzutan, euskera sustatzeko ekintza plana, 4.000 euro gexo jartzie proposatze deu. Hau dakizute, gure bertzotan egitazmue ikastetxetan emate deu, azkeneko urtietan 6. LH6 ematen nahi gea, eta datorren kursoako aurre ikuste deu LH bosten eman ingo deula. Orduan, horrek, zerbitzu horrek koste gexo eskatzeu, eta horreatik 4.000 euro gexo jartzeteu 2008ko partie ordaindu alizeteko. Biharrengo partidie jartze deuna, gehitze deuna, da memoria historikoaren lanketa, hor 6.000 euro zauden eta 10.000 euro gexo jartzie proposatze deu, hau azkeneko urtitan arantzadin eskutik aigea lanketa batekien, eta aurten beharekin eindeko bileran ondoren aurkeztu diuen lanketie inalizeteko 10.000 euro gexo berdie eta hori jartzie proposatze deu. Hirugarrena, intxausti jauregixen konserbazizue, 6.000 euro zeuden, baino 10.000 euro gexo jartzie proposatze deu, ofizina teknikak ematetu udal eraikinen mantenuek, eta, ikustea urtin hasierako gaztau deu, horko partidie igogailu dala eta ez dala, eta, 10.000 euro gexo jartzie aurre ikuste deu. Berdine gertatzezaku, pilotalekun mantenukine, gure afrontoiekin, urtin hasieratik 10.000 euro aurre ikusi zien, baino beste 10 jartzie proposatze deu, eta azkena izango litzekena, katun koloniak 7.000 euro gexo jartzie proposatze deu, 2008ko badakizute nola lege baten ondorixoz udalak behartute gauden katun koloniak zaitzea, eta xen jatekue, eta gauzek erostea, eta hortako 7.000 euro aurre ikustiteu. Guztire, 51.000 euro izango litzeke biharrengo kapitulun. Gero daukeu, laugarrengo kapitulun herrixen elkartiei, urtin 11.000 euro emateizkou, eta urten 16.000 euro gexo ematie proposatze deu. Hau da, errekauek zerbitzue martxan jarri daia da, eta errekauek zerbitzu hori martxan udalak eta herrixenen arteko elkarlan bat da, eta hori einalizeteko 16.000 euro gexo jartzie proposatze du.
Urrengoe, 6. kapitulun izango litzezke urrengo partidak, alde batetik ekipo informatikuk erosteko urtin hasieran 9.000 euro jarri diteu aurrekontutan, baina 6.000 euro gexo jartzie proposatze deu, zerbidore bat izurraute dao eta zerbidore hori aldatzie estra bezala etorrizaku, eta orduan, urtin zier erosi berditeun ordenadorik eta aikeko, diroi gabe gelditzeko aukerie geneuken, hori einde, eta orduan 6.000 euro gexo jartzie proposatze deu. 6. kapitulo hontan baite, 3 partida berri sortzie proposatze deu, alde batetik kanposantun hilerrixen daukeun errausketa labiei soleriei aurre ikuste deu, eta hortako 20.000 euro jartzeteu. Bestaldetik, Altamira arean 11. konzertazio batzarrai ekarpena 87.085,85 partide bat jartzi aurre ikuste deu. Hau da, askotan esplikau duen bezala, oin txalonerrekan eken egean bial horrek handik dijun arginderra lurperatzeko aukerie, lurpera hoite deu bial hortan, baino arginder horren hasi erie dao, esango deu, izarraiz lanbidezik eta urrin daun postin, eta bukatzea Umanzoro inguruen, eta gure bialak zati bat bakarrik hartzeu, eta aurreko proiektun sartu gendun bialan parte hortan soterratzie, baino bai Iberdrolak baimena mandiu, Altamira pare hortane soterrau alizeteko, eta area hortan, Altamirako juntan, azkoitiko udala, azkoitia lantzen, eta juin berri gaude, eta hori guri tokatzezako patzie, junta horri tokatzezako, eta junta horri udalai tokatzezako nekarpena ikie da, esan dituta, 87.085,85 hauek. Eta azkeneko partidie inbertsixotan aurre ikuste deuna, eta sortzie pentsatze deuna da, aurrekontu parte hartzailik, 2008-2007, 300.000 euro jarriko txeu 2008-tien herritarrak erabakitzeko proiektutan gaztatzeko, eta momentu neke deuna da gerakinetik partida orokorra sortu 300.000 eurokue, kegero, segun herritarrak ze inbertsixo iki erabakitze ben, sortuko txeu dagozkixon partidak. Eta azkeneko bi partidak 7. kapituluei dagozkixonak die, eta alde batetik, eta bisek, Azkoitia lantzeni udalak etxexo ekarpenak izango litzezke. Alde batetik, 550.000 euroko ekarpena eki aurre ikuste deu, eta hau, 2008-ko aurrekontutan aurre ikusik ezauen 2006 kredito konpromiso bat hartze gendun, diru hori emateko Azkoitia lantzeni, eta eke deuna da, kreditu konpromiso hori kendu, eta ja aurrekontutan partidie sortu. Hau da, aneken egean bialan ondoren barruko urbanizazioko lanak ekeko, Azkoitia lantzenek diru eberdu, eta udalagea Azkoitia lantzenen sozio bakarra, eta guk hori jartzie proposatze deu. Eta bestalde, baita Azkoitia lantzeni ematie proposatze deu beste 850.000 euro, hau kasu hontan izango litzeke barruko obraketiako garaxen, hor lehengo bloke pribau bat dijue, Muno eseak eingoitun etxiek, baina haren gainin etxe bizitza zaile dator protekzixoko etxiketea, eta hasen hola pixket berandu datozten, gukoin urbanizazioko lanakein eta hasek etortzeienin, hor berriz epuzkatzen da ibili berrien, jaurlaritzakin, etxe bizitza zailekin adostasun batea jaugea, nun guk muro bat eke deu, aurreatu eke deu, behasekin berdeben lana, gukoin diru jarri berdeu hori etxeko, baino gero beak ordainduko jube hori. Orduan, oin jartzen nahi gea, baino printzipixoz diru hau guk ez genduke pauko, baizik eta etxe bizitza zailek pauko luke. Orduan, hau da proposatze deun kreditu aldaketie, eta ez dakit, bat ematek zauz ezateko dauken, honi buruz, bai, Jose Joakin? Bai, gu partida gexenekin adoz gaure, baina, diruz euneko 35 supusatze ben Azkoitia lantzeneko bi partida potolona eginez. Gaur egungo etxebizitzin arazoi aurre etxeko 2008 bueltan hartuteko erabakixekin aurre etxen jarraitzezue, etenipe, eta 2008 buelta hortan erabakixekin jarraitze ustenez, arrezkeo, uste, herrixen sortu beste arazo berrixetan eta eragin handik egin, eta urte haxetan hartuteko
erabakixetan gastatze uste diruik gexenak. Aurrekontutan, beste oposizio taldikin lortu zenuten, 550.000 euroko kreditu konpromiso bat, eta oin berriz beste 850.000 euroko partida bat egin zatuzte. Zeu, esplikatu duzu ondo, Txalono Errekako eremu hortan etxe bizitzi eraiki bai Muno eta bai Jaurlaritza, eta hor sortu dila arazo batzuk, tipat orma berri hori o pareta berri hori etxeko, hasieran esan zen duten bixe batea ingo zebela obria, eta oinen batu Jaurlaritzak esan dula, atzeatu ingoala, eta hasieran esan zen duten. Eta oin bateu Jaurlaritza atzeatu ingoala, eta datorren urteako ekaine arte ezin goula obre horien. Dana denbora kontuala emateu, eta, obra berdan bezala etxeko ez da paeta hori aldau berrik, baina, oin emateu, Muno eta Jaurlaritzako ordinau ezin debelako, askotxearrak 850.000 euro aurreatu erkotxeula. Logikona zalantzaipe Jaurlaritza, Muno eta Udala eta denboran koordinau, eta obra proiektaute zauen bezala izango litzeke. Jaurlaritzan, hau da, Euskadiko biztanleixe gordandu beharko lukeen obraren kostue, onditxue, muro hori, paeta hori, gaestixo horten guta. Baina, Jaurlaritzak ezin du obra pentsauzan fetxatan egin. Paradogiku da, ez dakit, garanta irutzagu, baina garanta da burokrazia arazuk, tramite arazuk, nork eta administrazio publiko eukitzia. Enpresa pribo ez dauke, tramitek eta baimendanaz lortzeko arazoik, eta administrazio publiko berriz arazu dauzke eta obri atzeatu intzako. Askotxiko udalak beharrek egin beharreko urbanizazio zati bat, Jaurlaritzak egin eta ordainduko dula esan deuzte, esan zen duten, hau da, guk egin behar dugun parte bat oin, guk egin beharrin Jaurlaritza behar egingo gula eta behar ordainduko gula. Baina, horren aparte ere, guk ustez badaukegula beste kalte bat. Eta dala, 850.000 euro hosek, oin aurreatu behar ditxounak, guk gaur egunin erabilgarri dauzkeula. Gure herrixen beste ozein ekimenetan ibiltzeko. Ez dakit, herriko alde zaharrin adibide bezala. Baina, operaixo honen ondoren, ez dakigu, askotxia lantzen inoiz bueltako izkundiro hosek, eta gutxinez usteu 2007ko martxo arteo estila bueltan etorriko diro hosek, eta, guretzat garrantzitzu zan, behintzet, herrixeik zertan eta nola erabiltzein diru hauek azaltzia, kantitate handi badalako, eta herritarrak jakeinen gainin egon daitezen, gero udaletxea, beste ekimen interesgarri, beste ekimen batzuk etortzienin, diru hori noa jundan jakitxun izen daixen. Eta, beste askotan bezala, gaurkun ere ezadostasun handinek askoitea lantzeneko kontu egin dauzkeu, baina, etzagu, aparte ondo irutzen, plenundaren danon hartin onartuteko horrekontu parte hartzailin partidire, askoitea lantzeneko kontukin batea onartu berri zena, jakinez, guk aurretik kontra jozkagu gendula. Eskerrik asko, Jose Joakin, Azier, bai? Bai, guk orokorrin esan aipatzeien kontzeptu gehienakin ados gaudela baita, ez dugula inongo erauzpeni ikusten, bestetik esan duen bezala askoitea lantzeneku guk hor bere garaxen hartu genituen konpromisu, eta hor jarraitze dugu, baina ez gauda ados ez da maila batin askoitea lantzenetik garatzen edan proiektu honekin, 2006-tik datorrenakin, orduan zentzu hortan gu azten ingo dela baita. Eta irutzagu Txalono Errekako ja behin bukatzeanin, askoitea lantzenen inguruko etorkizunen inguruko osnarketa bat pendiente dakeula, kontuten egite baita abenduen apuen abia puntue eman genizola, eta iruditzagulako askoitea lantzenen dauden proiektu batzuk eta apuen hartin baudela kontraesanak, konpromiso batzuk lehendik hartute daudena daudelako, eta hori dana maigainen ipini hor dela iruditzagu berrezku dela. Eskerrik asko, Azier. Nondik hasi erantzuten. Etzakiat, noiz eta nun esan deun bixe batea hasi guztela. Etzakiat, esan berkoiek noiz esan deun, porque nik usteiat, hemen Jaurlaritzare ez tekatzeatu. Osea, hemen bakoitzek bere ritmuk zauzkek. Eta guk, konpromiso batzuk
hartute nola dauden konpromiso horiek betetzen nahi gaituk. Gai asko, honen ingurun Azkoitia lantzenin hitzetxeitxi hau. Baina, klaro, Azkoitia baiko zinegotzisek ez debe hartzen kargu Azkoitia lantzenen. Orduan, klaro, iruditze zitek pixketor kontraesana badaola, porque zuek zinegotzi kargukin, batea, zuen erantzunkizunedek baie, udalanak dien beste erakundetane parte hartzie. Eta han parte hartu ezkeo, igual gauzek beste erabatea ulertzetuk. Porque konpromiso batzutek hartutze zaudek 2008tik eta konpromiso hosei aurre inbertzikok. Porque ez eitxikin aurre, askoz ez erantzunkizun handixe ukileik etxi hau. Orduan, gut zinegotzi sartze geanien, udaletxin, martxan dauntren baten sartze gaituk. Eta ez di haueken guk nahi deun bezalako askotxi baizik eta lehendik datozten erabaki batzuk baldintza hoike gatxibek. Eta baldintzatze gaitun erabaki hosek, aldan ondona kudeatzen zaxatze gaitugu. Eta hori dek, Azkoitia lantzenekin gertatze zakuna. Hartute zaudek erabakixe, guk berdinek hartuko genituzken, ezken nuzken, bale eta balitz, jardun leikei hau, mile. Baina hartute baldima daude eta konpromiso batzu baldima daude, konpromiso hosei aurre inbertzikok. Eta konpromisoi aurre etziko getien, inkluso kargu ez hartutere. Baina hori errapikau di hau, usteia nik azkeneko 10 urtetan. Baina, berdinin segitze zute. Eta gero esatek, iritze zitek emandekela mensaje alarmista bat, herritarrai gero gauzekin etortzezakuni nundi gaztau ez teula eukiko, gero esango jatze gerakin daukeun. Gero esangotan ez. Eta hemen partidi jartzik, ez dik nahi esan udaletxik emanen goxonik dirue. Porque horire batzorde batien hogesotan esan diat, guk partide jartzi berditxi hau askoitiko udaletxin, Azkoitia lantzenek jakiteko behintzet, lizitazizuen martxan jartzeko. Eta behin lizitazizu martxan jartzeunin, eta ikusiko jau, obrik zematin ertetzeun, eta zematin presta saltzeien etxeko, ze baja etxeben eta ze baja esteben etxen, ezanian bate jaurlaritzakin ekainin hitzarmen bat adosteko asmu zauela, eta hitzarmen hori adoste maldimak, eta hitzarmen hortan jartze maldimak, eta ia partidi jartze maldimak jabe, ezke guk eman berrik ez ditxo gokiko 850.000 euro hauek. Orduan, momentu hontan, udaletxedik ez diabe 850.000 euro hortengo, partidi jartzei hau bakarrik, Azkoitia lantzenek konpromisue, Azkoitia lantzenek lizitazizue etxeko posibilidadie eukidasen. Eta 850.000 euro hauek hor jartzikin, Azkoitiko udala ez dik latzen gerakinipe beste proiektu batzuk enalizeteko, baina ezke etorrire etzeatein ezatea, guk nahiko genuke beste proiektu hontan eki, ez? Zuek Azkoitia lantzen eitze zute eta de facto kontra bozkatze zute. Orduan, kredito aldaketa bat zakarre hau, gauze asko zartzetxe hau, porque karo, ez diau egingo kredito aldaketa bat zuen gustoku bakarri dana, ez da? Osea, zein berdi hau, gauze bat zuen gustoku bakarrik dana, zuek bai eza bozkatzeko? Nik usteiat politikan gaudela negoziatzeko, eta gauze batzuk gustatzez pasatxik, negozia hau, eta igual, etzakiat beste jarrera bat, baina kontrako jarrerikin ez ditxau gauzekin, porque zuek honik kontra bozkaute, Azkoitia lantzen jarri dezute eskuze bezala, baina ezketano kontra ingo baginoke, eta Azkoitia nortzen hor daolako ezpagenuke ekarriko, beste danake kontra bozkatzen aizeate. Orduan, por muchoke alde egon, gu ere bertzotan, memoria historikie, errek hauek, nahi dezuten dana, martxan jartzeko, kreditu aldaketa honi kontra bozkaute, horrek ez dikertetzen. Orduan, ezin dia hoaziamen kreditu aldaketak bakoitzen guztokuk ekartzen, guztoku ezpai hau ekartzen, topo homorko zute birie zeuen guztokuen olain leiken o ez leiken, baino ez, kontra bozkau eta jazta. Gutxinez, abstenio ezkeo, desadostasun bat badaolako, igual bilduk erakutsi duen bezala, zaxako geha desadostasun hosek beste moru batin, eta zan genuen, Azkoitia lantzenen bukaerie guken nahi gendula ikustie, garai batin hartuteko eta sortuteko soziedadik, igual gaur egun ez daukela zentzuik eukitzie, baina hortako dauzken konpromiso batzuk lehengo behintzet bidera hoin bergenitula, eta bide hortan nahi geha, aldeun konpromiso danak bideratzen, gero, posible baldima, Azkoitia lantzen dezein eta udalak hartu daizten beak dauken patrimonixue. Orduan, kontrakin, ez dek eraikitzen, aztentzizukin gutxinez bidera hoitek eta gauza huedanak martxan jarriko txi hau. Baina, karo, kontra bozkaute,
Ordu, bueno, reflexiona hau favorez, eta ez detena, osea, zinegotzixe zeate, eta ez gehala sartzen martxan ez da tren baten, martxan da tren baten sartze gehala, ordun, hori dana kudea hauin berdala, eta kargu ez hartute gauzek ez dila kudeatzen. Ordu, bueno, lehene askotan esplikau diat, eta oine, berdin ezateiat, zakiat, itzen alde gartzia, bai. Bueno, zugu izan dago tren hori martxan zeu jarretzen duten, gu milaldi izan diuztegu. Noiz gelditzen zuen, eta zeitizue, eta hor zeitizue, behorrekin, eta horti ez da zu hartatzen. Zena, zuan izatea. Gu ez gaitu aldatzen, baina ez da zuekea. Eta beste partidan aire ez dixogula baitzik emango honi matemaixo, bueno, oindala gutxi izin den, Sánchezen beste unibusea hori, modan jarri dana, ez den, geuze zaharra hori, hemen garbizion, geuze batzuk ipintzeiela, zuek guk onartu nahi ditugunak, eta horren kontra, beste batzuk ez dituguna nahi, eta horren mate uste posibilidadie, igual onartu goila. Baina, bueno, guk marra gorri batzu bazauzken hau, eta marra gorri hoxek ez ditxinik pasako. Eta, bueno, zuek emantzi usten, etxe bizitza hoxek eraikitzeko baimena, eta oin arazo sortu dira, eta horrek argi eta garbi baldintzatzeko gobria. Eta bestaldi garbi azaldu deula irutzezako, horren ondorixo, geixo kostakoan paeta baten berkoala, askotiara erabilgarri genitun 850.000 euro urrengo 2 urtin, ezin gotxola erabili. Hortan, partida hortan jartzen maitu, partida hortan geldiko ia. Eta eraikinea jongo ia, hasta gaitu urrengo urtin, ez, zeurune, urrengo urtin koratzen maitu. Hortan, 2 urtin, nik ustet, 850.000 euro, ezin gotxola zeurune ibili. Bueno. Eta bestaldi, gu etxe bizitzak gaixekin asko arduratzea, eta ez da etxe bizitza gaixe bakarri askoitea lantzenen. Etxe utzien errekargua eskatzen urte asko mandeu. Azpetxixen, gaur dano garritu gaitun etxe bizitzen kanon horira, 2008 gu ekarrien donuna. 2008ko horrekontu aztertzen hasi ginen, lehen batzordin, gu izen ginen, eremu tentzionau giza deklaratzaiko manberreko pausuk emateko partida bat jartzea lehenena proposen zuenak. Beraz, ez dakit guk euze hauekin ez arduratzeko, uste demora gehitxo galtze dula. Egixe da, promozio pribauetan ez gehala geixegi zentratzen, baina, bueno, azken urtetan guk oztopi jarrezte hon batzuk egin dira, bordinoletak aleku, esateko, ambulatu iso aurrin daurenak, eta dana dela, bueno, promozio pribauetan zuek gu baino geixo zaixako zeatela dudi ez tegoetzen, eta gu, dudipe, horreka bat bilatzen kontrapunto, beste galdeko kontrapunto bat, bestaldeko kontrapuntu bat xaxatzea ipintzen geixo, horrekatxo bat bilatze deun. Eta zuek eredu eta gure eredu ezberdinte zure dauzkioela, garbi da, baina egunen batin, askoitea lantzenetik kanpo, beste erabatea o antolatzieneko bazen dute herrixe, badek uste, laneago prez gaurela, eta bitxartin, hola jarraitzen mazue, zaila izan guztela gure babesa bilatzia. Ezkarrik asko, Asier bai? Ez, aipu bat itxatiken, bai izan aurrekontu parte hartzailina konpromiso politiko batekin plenotiken pasau zala, eta logiko izango zala hori behintzet danon baietza lortu alizetea, eta ez da izango kasue, guazten ningu dela, eta behasek ez ezko manguela, hor ikuste kontra esan bat, eta hori egolako gauze bai zaitu berko litzezkeela. Gero, azkenin, bakoitze bere hildo politiko hau eta hartzitu nera hoizek, baina konpromiso politiko hori danon hartin indeu, danon hartin lartu dugu, aurrekontu parte hartzailik, eta hori nik uste olako gauze zaitu berdila baita eguneroko funtzionamendu zaitu. Bale, bai, arrazoie, baina egize da, inok ez dula ezerre planteau gaur arte, ez o bi eiteko, o bat eiteko, o bestera bateku eiteko, o bestezea bat eiteko. Planteau ez da hain. Eta bi urte egon berko ala, partida hori, txakean hundik atatzekan. Lene, eukiditxe hau anulauteko partidake. Eta guk anulauko bagineki partida hor geldiuko aukera bilgarri, bai, datorren urteko gerakineako. Baina kostauko zikuk daukeun gerakineak gaztatzie, Osea, orduan, etzitek iruitzen mensaje eraikitzaile edanik ematen naizekana, baizik eta iruitze zitek mensaje, etzakiat, alarmantekue bezala, askoitia lantzeni ematen nahi gala 850 eta erretxe gaztatzeko ez du laukiko. Etzitek iruitzen egi osu ezati edanik. Ez te gezurre, porque ematea ez gitxik, partidi jartzea gitxik, esan diat, eman etzakiat ingo zeun, momentun partidi jartzei hau, partide hori anulaurein leikek, orduan,
Zakiat, bi urtin egongo gean, o ez gean egongo, denborik erakutziko unez. Eta eredu desberdineko, eredu gauz bazauko diferentie. Guk gure konpromizuk eta gure responsabilidadik hartu inditxe hau, eta zuek ez ditxe uste hartu. Eta guk guri hartu indiau, guk askoitia lantzeneko, eta guk jarri genula ez ezan, ni 2008 ez natxagoan. Eta gu egian adek, oinarte pasaudinak hartuteko erabaki batzuk, eta igueltzitek zein daon. Hartuteko erabaki batzukin, hoxen ondorixo sortu dien konpromiso batzuk, betetzen intentatzen. Porque trena martxan zaoan. Eta ez betetzik, iruitzezitek askoz kaltegarrexo izango litzekela herrixentzat. Askoz kaltegarrexo izango litzekela. Baina, bueno, momentu nahi ganeadek, zaxatzen, hor hartute dauzkeun konpromisuk betetzen. Okerrik, haundixo, ez da izen. Orduan, zuena baldima ez hartu kargu eta lagatzie pasatzeana, porque danok berdin egingo bagenduke, Azkoitia lantzenen inoke karguik ez paluke hartuko, ze gertako litzeke. Ni segur natxeok herrixentzat askoz kaltegarrixo izango litzekela. Baina nola badaukezuten zuertie, zuek ezerre zeinarren, beste batzuk kargu hartu indeula, eta hori aurrea amaten nahi gehala, baina, hor txelako jau. Bozketa jarriko dugu orduan. Aldeko bozkak? Kontra? Abstentzioa? Unai, emaitza, mesedez? Aldeko botoak EAJ, abstentzioa EH Bildu eta kontrako botoak Azkoitia bai. Beraz, onartuta. Bale, onartute gelditzea eta hirugarrengo puntua pasatzea. Hirugarrengo puntua Azkoitiko udala eta Zubiaurre Elkargeuna Institutuaren 2024ko aurrekontuaren likidazioaren kontu hartzailearen txostenaren eta alkadetza dekretuaren berri ematea. Hau berri ematie da eta motxin esangot, 2024ko aurrekontuek likidau diteula, bi erakunde hauenak, Elkargunek ukin hasiko naiz, Elkarguneko aurrekontue 2024ko hasieran 1.149.500 izentzan, eta urtin zier egin genitun kreditu aldaketan ondoren, 1.385.990,06 bukauzun. Esango deu, gaztuei dagokixonez, 174,86 onartuek izen diela, eta zarrerei dagokixonez berriz, zarrerai dagokixonez, 183,12 zendiela eskubide onartuek. Horrekin, 2024ko aurrekontun emaitza Elkargunekue izen da 193.018,07. Eta 2024ko gerakine kalkulau da, eta gerakine da guztire, 469.813,78. Horri esango xou, lehenengo kreditu txertaketie egin dixoula, hau da, lehen urteti datozten partida batzuke 2008ko aurrekontun sartu diteula, guztire sartu diteun partidak 404.808,78 izen die, eta momentu hontan Elkargunei gelditzezakon gerakin erabilgarri da, 404.983,83. Hori Elkargunei dagokixonez. Eta udaletxeko aurrekontuei dagokixonez, 2024ko aurrekontue izentzan 18.188.000 euro. Urtin zierreindeko kreditu aldaketa, txertaketa eta gehikuntzakin, guztire bukau gendun 3.947.254,52 euroko aurrekontukin. Aurrekontu horiek hortan, esango deu, gaztuei dagokixonez 170,46 izen dala onartutekue, eta zarrerai dagokixonez 100,eskubide onartuak, ez, 76,60 izen dala. Horrekin, udaletxeko aurrekontun emaitza, 2024kue, txosten hau luzio da, daurri asko dauzke, izen da 2.283.000,094,79. Hori da 2024ko udaletxeko aurrekontun emaitza. Eta gerakine, esango deu, 2024kue,
Guztire daukeula 11.589.134.003,03ko gerakine. Horri, kentzeizko kobrantza zalantzagarrizko salduek. Diela 816.307,55. Eta baite kentzeizko gehiagizko finantzaketa lotua. Hau da, hor dao diro bat gaztu konkretu batzuk eiteko. Ordun horire bazpare kendu itexo, hortako dedikau berdielako, danea dala 1.188.180,17, beraz, gaztu orokorretarako diruzaintzako gerakine 2008 izen da, 9.714.676,51. Bale. Elkargunen bezalaxe, amene kreditu txertaketak eindie, eta eindien kreditu txertaketak guztire, izen die, 3.333.314,54. Beraz, gelditzezakun gerakine 2008en da 6.351.282,17. Hori da daukeun gerakine. Da gerakine hortatiken, gaur lehenengo kreditu gehigarrixe onartu deu, balen esan deun, 1.820.000. Berri ematie da, orduan berri eman da gelditzea. Laugarrengo puntua pasatzegea, dala aurrekontuari buruzko informazioa, hilero bezala bialduzatzute, aurrekontun ejekuzizuen nola dijun, beti ezate duen bezala, erozein zalantza baldin maukezute, bai kontu hartzailina, o bai, kasu hontan, ogazuneko arduradunaren neunaiz, neureana etorri eta zaxako geha zalantzak argitzen. Eta bosgarrengo puntua pasatzegea, dala galderregoak, ez daki ze daukezuten? Ez, bale, bukatzutzat emate dugu orduan gaurko plenue. Ezkarrik asko danoi.